hegoaldeko mugan dauden pertsonen alde urteak daramatza lanean. Muga honetan gertatzen diren giza eskubideen urraketen lekuko esanguratsua da. Bere egin beharren artean, noraezean dauden pateren berri itsasaramenduko taldeei ematea dago. Desagertutako pertsonen familiek edo parteren doaz imigratzaileek deitzen diote. Dei hauei esker, milaka pertsona izan dira itsasotik bizirik ateratakoak. Baina dei hauek aldi berean poliziaren froga bilakatu dira. Pertsonekin trafikatzen duela leporatu ahal izaten, ikaragarria benetan. Urteetan mehatxuek eta erasoak pairatu ditu, bera isilarazteko, baina azken denboraldi honetan mehatxuak eta erasoak salaketa bihurtu dira.